Tratamendu aktiboaren orrian, zure medikamentuak eta horiek nola hartu jakiteko jarraibideak agertzen dira. Orria hartatzen zaituen osasun langileak emango dizu, ospitalean zein osasun zentroan, edota farmazian ere. Egiaztatu zure orria dela. Ziurtatu goiko aldean zure datuak agertzen direla. Bi abizenak eta izena. Egiaztatu zure osasun zentroaren eta erreferentziazko medikuaren datuak ondo daudela. Beheko aldean begiratu orria zer egunetakoa den eta orrialde kopurua. Orrian, zure tratamenduari buruzko informazio guztia agertzen da. 3 motatakoa izan daiteke. Kronikoa, eskaeraren araberakoa edo akutua. Tratamendu kronikoak edo iraupen luzekoak, diabetesa, hipertentsioa edo hiperkolesterolemia bezalako gaixotasunak tratatzeko dira. Eskaeraren araberako tratamenduak noizean behin hartzeko medikamentuak dira, beharrezkoa denean soilik. Adibidez, parasetamola, sukarra edo mina izatekotan. Tratamendu akutuak edo iraupen laburrekoak berriz, osasun arazoak denbora laburrean tratatzeko dira. Esaterako burdina anemia kasuetan. Egiazta itzazu medikamentuen izenak eta hoiek nola eta noiz arte hartu behar dituzun jakiteko jarraibideak. Adibide honetan, honela eman dira tratamenduok. Tratamendu kroniko gisa, kolesterolaren pilula bat, egunero afaltzean. Egiaztatu errebisio data, 6-12 hilabetekoa izango da. Eskaeraren araberako tratamendu gisa, parasetamol konprimitu bat 8 orduro beharrezkoa bada. Errebisioaren data ere hilabete batzuetakoa izango da. Eta tratamendu akutu gisa, burdin konprimitu bat anemiarako. Egunero gozaltzean. Kasu horretan oso garrantzitsua da noiz amaitzen den iraupen laburreko tratamendua da eta. Gogoratu, tratamendu aktiboko orria eguneratuta egon behar dela eta saiatu beti eskura izaten.